asko egiten ditun lan guztiagatik. Gora Kanpote egoitzako langileak. Animo eta bezarkada handi bat. Segi borrokan. Izugarrizko esfortzua eta lana dakar. Baina lan hau arintzeko ezinbestekoa da denon partaidetza. Beraz, lagundu, parte hartu eta gozatu. Helburua politia da, baina bidea zoragarria izan daiteke. Bakoitzak bere aletxoa eta implikazioa jartzen badugu. Ilusioa eta jarrera honarekin edozer lor dezakegu. Gaur nahi tokatu zait, txupina botatzea. Baina ziur nago, aurrek aipatutako asko, ni baino gehiago merezi dezutela. Beraz, txupina hau zure guztiogatik da. Eskerrik asko egiten duzuten lan guztiagatik. Hori da, herrigintzan nabilera. Eta ezin ditut asko, bide lagun izan ditudan guztiak. Batez ere, etxeko 3 sorginak. Eskerrik asko, Alaine, Aitia eta Maiane. Hartuko ere, gaur, hemen egun hartu duzeten guztiak. Eta batez ere zu eta. Badakit oso arro edo zinela. Seguro nau, erramunekin batera, horrun batzun egozela guztia hau ikusten. Hoi bai, zeru bali bat zaudete, alde batean, disgustoik ez eukitzeko.